Etxebizitza merkearen istorioa bat. Parker jaunaren etxean lagun batzuk elkartu dira afaltzeko. Maikideek Parker jaunaren lagunak izan arren, ez dute denek elkar ezagutzen. Haien artean dago Hastings kapitaina, Hercules Poirot detektibe famatuaren adiskidea. Afalostean hitz egiten hasi dira. Etxeen prezioak eta alkilerrak gero eta garestiago direla eta gaur egun oso zaila dela etxe bizitza merke aurkitzea eta afari hartan konbidatuen artean bikote gazte bat ere bazegoen. Robinson jaun Andreak. Estelle Robinson Andreak bere iritzia eman zuen. Guk ere hala uste genuen, baina bila eta ibili ondoren 80 liberatan aurkitu dugu, eta auzo dotore batean gainera. Ez da posible, ezinezkoa. Oso merkea zen eta alkilatuta egongo zela pentsatu genuen, baina bada ezpada ere, joan ginen eta alokatu gabe zegoen. Berehala firmatu genuen kontratua. Datorren astean aldatuko gara. Nahi duzuenean, etorri ikustera. Etxebizitza merkearen istorioa 2. Hurrengo goizean, Hastings kapitaina eta Hercules Poirot elkartu egin ziren eta Hastingsek historia kontatu zion. Poirot harritu egin zen eta ikertzen hasi ziren. Lehenengo, pisu hauek zenbat dirutan alokatzen ziren galdetu zuten. Erantzuna, 350 liberatan normalean. Bigarren pausoa, etxe horretara joan eta porteroari galdetu zioten. Noiztik bizi dira Robinson senarremazteak hemen? Erantzuna, hauxe, 6 hilabete. Han zerbait gertatzen zela pentsatu zuten, eta Poirot etxea zaintzen hasi zen. Gau batean italiar bat harrapatu zuen. Italiarrak etxe horretan sartu nahi zuen. Robinsondarrak hil nahi zituen. Etxebizitza merkearen istorioa 3. Poirot egunkari zaharrak irakurtzen hasi zen. 6 hilabete lehenagoko egunkari batek hau esaten zuen. Estatu Batuetako gobernuaren departamentu batetik oso paper garrantzitsuak lapurtu dituzte. Dirudienez, lapurra bertako langilea da. Luigi Baldarno italiarra. Gainera, italiarrau desagertu eginda. Hurrengo asteleneko egunkariak berriz hauxe esaten zuen. Luigi Baldarno, joan den astean desagertua, hilda aurkitu dute. Elsa Hart, bere laguna, ez da inon ageri. Elsa anaiarekin bizi zen eta biak desagertu dira. Egunkariak Elsaren deskribapena ematen zuen. 1,60 m luze, begi urdinak, ilegorria, sudur zuzena eta gauza berezirik ez. Azkenean, Poirot detektibeak beste etxe batera joan eta beste bikote bat harrapatu zuen.